eremuko dunen atzetik dabil. Bada euskal literatura beltzean nabarmentzen den pertsonaia bat. Landa eremuko ikertzailea da, kale garbitzailea, eta zenbaitentzat, bere egilearen alter egoa, Amaia Ezpeldoi. Itxaro Bordak euskal memoria kolektibo bat osatu du haren bidez, sei liburukitan. Erretiro literarioa eman dion arte. Nolako harremana duzu Amaia Ezpeldoi pertsonaiarekin? Harremana biziki hurbila dut. Ez dut eganen ni hura naizela eta hura ni naizela, baina uste dut alter ego edo alter ero bat bezala kontsideratzen dudala, ene dozera maile gisa. Nor egongo litzateke gusturago Igeldoko Iturritxo landetxe honetan, Amaia edo zu, Itxaro? Uste dut ni, eta holako giroak maite ditut, eta behar bada hemengo gela batean edo hemengo eta bazkarion baten ondotik Amaia Ezpeldoien bizitza irudikatzeko baldintza honetan izango nintzateke. Zuretzat denbora gehiago izateak gehiago idaztea esan nahi aldu. Iduri zuen hola izan entzela baina ez. Aintzineko neugi berean idazten dut eta uste dut hola izan behar durazen eta bestela ene burumina zartatuko litzateke. Eragina izan alduko bidak zure ohituretan eta zure bizimoduan. Bizimoduan biztan dena, guzien bizimoduan bezala, bereziki lehen konfinamendu denboran pixka bat tinkatuak edo trinkotuak ginen, baina idazle bizimoduan uste dut ez, eta idazten dugularik naturalki edo derrigor konfinatuak bai gira, gure lau pareten artean, eta idazten dugularik ez dugu beste ez gira ateratzen, eta hor gaude, konfinatuak freseski. Gonbidatua ekarriko duzu saiora, eta hain zuzen liburu honekin harreman zuzena duen emakumea da, nor izango da? Izango da Ainara Azpiazu, magazkilaria, eta berarekin aspalditik harremana daukat, argian euskal kantuak aztertzen eta berak ilustratzen zituen denbora hartarik, eta biziki maite dudan magazkilari gazte bat da. Eta opari bat bezala egin daut, justuki onartzea liburu honen azala egitean. Ez nauzu ezagutzen, Amaia Ezpeldoi naiz, detektibe rurala. Badakit norzaren ihardetsi zidan Urkullu lehendakariak bezain zuhur. Amaia Ezpeldoiren seigarren liburua da eta aurreko liburuek irakurri ez dituzten irakurleak hartzen baldin badute liburu hau zerbait galduko aldute. Segur aski zerbait galduko dute eta nik gomendatuko nideke aintzineko bostak ere irakurtzea eta Amaia Ezpeldoiekin diren beste ipuinak eta novela elebidunak eta denak irakurtzea, baina hala ere saiatu naiz azken honetan irakurleak bere bidea aurki dezan pista batzu sartzen aintzineko nobelei buruz. Halako laburtzeak edo laburpenak aurkitzen dira beste inkestetako horiek, laburpen horiek aurkitzen aldira, eta beraz irakurleak normalean aurkituko du bere bidea eta ara. Eleberri beltzean besteak beste kritika soziala egiten da eta Amaia Ezpeldoik gizarteari oso lotuta egonda bere ibilbide osoan. Uste duzu kontent egongo dela orain aldean? Batzuetan kontent da. Batzuetan gozatzen du orainarekin eta batzuetan gozatzen du denbora joan ahala ere. Baina gehienetan arranguratua bezala da, bereziki gauza bortitzak gertatzen direlarik eta sei novela horietan gauza biziki bortitzak gertatzen dira eta beraz beti badu zer pentsatua badu, zer hausnartua badu, zer kritikatua
eta hortako bariatzen ditu nik aipatzen ditudan ora digresione horiek. Bere egunerokotik ateratzen da pentsamenduz beste mundu batzu fikzioaren baitan. Bizka bat panpina egusiak bezala ara sortzeko. Eta ere, denbora berean, espero dut, bere hausnarketek irakurleari hausnartzeko aukera edo posibilitatea emaiten dutela bai. Eleberriaren izenburua Itoitzen kanta batetatik dator, eta kanta horretatik ote dator historiaren abia puntua edo idazteko grina. Egia da, titulua aspalditik nuela. Sei novela horietan eta badira beste zonbait abar ere, denek badute euskal kantu titulu bat. Eta hor nahi nuen Itoiz taldeari omenaldi bat ere egin, eta beraz, egia da titulua banuela, baina edukia ez nuen hasieran, eta edukia emeki etorri zait, eta emeki puzla bat bezala dena sartu da, eta askotan Ezekielen profeziaren hitzak agertzen dira, leitmotiv batzu bezala, bidea nola egan markatzeko bezalako elementu gisa. Eta egia da, tituluak alako musikalitate zital bat baduela, eta emaiten duela, irakurlea emaiten aldu, justoki bizitzaren zitaltasun hortako meandretan barna, hori da helburua ere. Liburuaren hasieran emakume badago iesean, eta Amaia Ezpeldoi berriz etxe aldatzeko lanetan dabil, eta jasotzen du dei bat, nun desagertua dagoen emakume bat aurkitu behar duen. Bai, hori da, abiatzea. Beraz abiatzen da misterio batekin, eta oian batean, ez dakigu zein oian den, ez dakigu iesean dabilan emazte hori nok den, pixka bat sarrera Amerikara eman diot, zeta Amerikar kontinentean oianak dira beti erraldoiak eta misterioz beteak, eta gero bigarren kapituloan edo egoera prosaiko baterat etortzen gira, hau da Amaia Ezpeldoien etxe aldaketa hori, eta hor ere bere bizitzari buruz, bere iragan zaion denborari buruzko begirada bat emaiten du liburuen bidez, berriz aurkitzen dituen bere inkesta karneten bidez, eta bada hori guzia bat iesean, eta bestea bere iraganari neurri batean ies egiten ere, zenta bere bizitzaren zati bat hor bukatzen baita. Eta beraz, bi horiek gurutzatzen dira, eta gurutzatuko dira, hiru egun hori aldez, eta espero dut irakurlea ez dela sobera galduko, eta galtzen bada bere bidea ere aurkituko duela berriz. Amaia Ezpeldoi kale garbitzailea izan da ogibidez, zeu postaria izan zera, biak kalea ezagutu duzue, ezote dan kaletik etorri eleberri honen ernamuina bera? Egia da, kale garbitzalea dela, eta badakizu kaletan goizero zikinak metatzen dira. Eta da, pixka bat metafora bat, detektibea, edo askotan nobeletako pertsonai nagusiak, jendarte edo sozietate baten zikina harrakatzen, zirikatzen, ibiltzen dela. Zikin hortarik behar bada perla bat aurkitzeko edo bilatzeko. Eta hori egia da ere karrikak, historioak emaiten dituela enelanean, aipatuko du, bakarrik, ukan entzun ditut hainbat eta hainbat historio, eta historio hori eterek zonbait, Amaia Ezpeldoien ikerketa bide izan dira, eta azken hau, emazte desagertu eta bahitu horren historioa, uste dut, behin entzun dudan anekdota batetik etortzen dela. Eta egia da ere, idazleontzat, kanpoa, karrika, entzuten ditugunak, ikusten ditugunak, denak direla narrazio iturri. Nahiz eta gero bakotsak gure geletan eta entzerraturik edo itxirik idazten ditugun. Ni irakurtzen ari naizen liburua ekarri dizuet gomendatzeko. Izenburua, La vida juega conmigo. David Grossmanena.
Literaktum saioan, saioen artean elkarrizketatu zuten David Grossman. Berak kontatu zuan, egun baten dei bat jaso zuela etxean. Emakume edaditu bat zela eta aurkezpen handirik gabe hasi zitzaiola bere bizitza kontatzen. Historia korapilora iristen nahi zanean, adierazpen handirik gabe berriro ere esan zion, bueno, ni banua eta moztu inzuan elkarrizketa. Total, handik egun batzutara berriro deitu ziola eta, bueno, holako gertaera bi edo hiru aldiz pasatu ondoren, lortu zuen emakumearekin hitzordu bat izatea. Orduan elkartu zirenean emakumeak bere bizitza osoa kontatu zion eta erregutu zion bere bizitza liburu batean azaltzeko. David Grossmanek momentuan ez zion ezer agindu, baina urteak pasata, ba liburua idazten hasi izan eta hemen dago. Hartzen ditu ardatz amona, ama eta alaba eta beraien arteko harremana etzen da egontzen. Eta familiaren, historiaren kontakizuna baita ere. Eta orduan, liburuan azaltzen da guztiaren historia berreraikita. Eta nik uste gustatuko zaizuela pertsonai hauek ezagutzea, eta baita David Grossmanen idazkera arina eta adierazgarria. Oso argia data. Erreferentziaz betetako eleberria da, eta horrekin lotuta Amaia Espeldoiren bizitzan garrantzia edo garrantzizkoak izan diren pertsonaiak ere badira. Bai, errandutan bezala da, momentu bat bere iraganari begira pasatzen duena. Eta irakurlearen zat, normalean, ez aurkituko ditu Amaia Espeldoien bizitzako pasarterik azpimagarrienak, entzutetsuenak aurkituko ditu bere amodiozko historio guziak. Horako jartzen bat, eta pentsatuko du irakurleak ze amante berezia izan, ez da sekulan fidela izan. Eta horako pentsamendu bitxiak ere ateratzen aldira irakurketa denboran, baina hor izanen dira pasarte hori guziak, ertakari hori guziak. Neurri batean ere, hiru hamarkadatan euskal jendarteak ere bizi izan dituenak. Ez gira beti fidelak izan gure sinestei, gure ustei, baina beti hor gira, eta azkenean hori da, happy end bat bezala osatzen dugu gure historio guziekin, eta Amaiak berdin egiten du. Eta Amaia Espeldoien sail guzia da pixka bat momentuan momentuko irakurlearen zat, alako mirail bat edo ispilu bat bezala. Eta hori du helburuetarik bat. Entretenitzea eta ere denbora berean miraila hori izatea. Aipatu ditugu erreferentziak eta erreferentzi kulturalak, daude musikalak, literarioak baita ere, mugaz alde batean edo bestean uste duzu berdin ulertu daitezkeela? Behar bat ez dira berdin ulertuko, zenta nahiz eta herri bat garen kulturalki, uste dut referentziak ezberdinak ditugula eta eskerak ezberdinak ditugula. Baina hala ere, batak eta besteak indar bat egiten aldugu bataren eta bestearen referentzien kaptatzeko edo gati batzeko eta horrek egiten du gure aberastasuna. Nahiz eta baditugun referentzia komunak. Pilota ez dut aipatuko, baina eman dezagun, ETV kantxa denentzat referentzia bat da. Baina beste hainbat gauza ez dira berdinak. Eta horrek egiten du azkenean gure aberastasuna, eta Amaia Espeldoien aberastasunetarik bat hori izan daiteke ere. Nahiz eta novela honetan bereziki, 10. kapituluan, lasturren biltzen diren eztei zoriontsu, eztei eder batean iparaldeko bat eta hegoaldeko bat bi neska ezkontzen dira, eta hori ere metafora bat da. Besta egiten ahaldugu nahiz eta ezberdinak izan, eta gure ezberdinatasunetarik elikatuz. Ara, hori da bizka bat filosofia. Aberastasuna aipatu duzu eta liburu honetan hizkuntzarekin dago lotuta aberastasun hori. Bai, eta bost liburuetan. Eta uste dut inkesta nagusia hizkuntzaren inguruan dela. Eta beste inkestak garrantzitsuak dira,
baina dira bideak hizkuntzaren probatzeko, hizkuntzaren onduan inguruan lan egiteko eta bar. Eta uste dut ere badela halako halako bilakaera bat sei novela horietan pasatzen da euskalkitik xuberotarretik, lehen xuberotarrez baita, gero pasatzen da gure ama hizkuntzatik, eta nola iharduki dezagen ama hizkuntza batek ama fisikoa zendu ondoan, ea, gainditzen duen leize hori, eta gero, gero badoa hegoaldeko baturat, eta gero berriz itzultzen da iparaldeko ratalako uhin bat, itsaso bat bezala gertatzen da hizkuntzarekin, eta azken honetan, pixka bat irri egiteko gaiten du, baina post batua erabiltzen du Amaia Ezpeldoiek, eta horrekin lan egiten du. Egan nahi baita, hartu euskara, euskararen eredua, arago bat bezala, eta hortan sartu ditugun hitz guziak, ditugun hizkuntz ohitura guziak, ditugun hizkuntz nola egan, ohitura nazkagarri guziak denak sartu, eta horrekin, horrekin egin literatura, eta horrekin ikertu gure mundua. Tramara itzulita, familiaren harremanak sekulako indarra dute. Bertan familia batean indarkeria ere maiz izaten da gaia, isiltasuna ere bestaldetik, bi elementu horiek nabarmen daude jorratuta liburuan. Bai, liburu honetan bereziki jorratuak dira, baina eman dezagun bizi naizen munduan ere hor ere familia aipatzen da. Familia barneko arazo batzu ez eta hau bezain beltzak. Zenta egia da, azken hiru hamarkada hauetan familiaren baitan lehen isilean gertatzen ziren bortxaketa, inzestu, tratutxar guziak orain gehiago aipatzen direla, nahiz eta ez diren beti aski aipatzen. Hori eranik, beraz novela agas beltza da, nahiz eta neurri batean nahi nuen pixka bat agosa ere izan zedin, biko horiek uztartzen dira. Nahiz eta hori egan, beltztasun hori kontuan eduki, hala ere, azken batean Joana Garraldarekin eta familia da eredu. Azken batean Amaia Ezpeldoiek sinesten du familiaren baitan. Ez familia tradizionala, baina familia mota bat, berak hautatzen duen familia bat osatzen du azken kapituluetan, eta horrekin geldituko da, espero dut. Joana Garralda aipatu duzu behin baino gehiagotan elkarrizketa honetan, eta liburu honetan iaia ardatza da bera. Naiz ta ematen duen batzutan bigarren mailako pertsonaia izan daitekeena, eta oso polita eta esanguratsua da Amaia Ezpeldoik bereganako duen miresmena eta maitasuna. Bai, uste dut hori hasieratik lehen Xuberoan gertatzen zen bakean utzi arte novela hartarik datorrela. Uste dut hor bi pertsona eta bi pertsonai kurutzatu zirela, eta hogeita hamar urte horietan elkartu dira, bereizi dira, bakoitzak bere bidea eman du, batzuek aurrak ukan dituzte, eta bak, eta azken honetan justoki berriz aurkitzen dira, eta egia da Amaia Ezpeldoiek baduela alako amodio bat, badu amodio egiazkoa, baina badu beste amodio handiago bat bezala imateriala deituko nukena, eta neurri batean Joana Garralda da pertsonai, lehen mailako pertsonai bat, zenta askotan Amaia Ezpeldoi bidea erakutsi dio, eta askotan lagundu dio bere inkestetan. Eta uste dut, behar da, amodioak salbatzen gaitu denak. Eta Amaia Ezpeldoi gu, anitzet gu baino gehiago. Ba, oso gustora itzuliko nuke Marko Aurelioren Gogoetak liburua. Iruditzait guztiok mesanotxean eduki beharreko liburua dela, eta ondo nola bizi erakusten duen gida bada. Emil Ferrisen lo que más me gusta son los monstruos. My favorite thing is monsters, ingleses, den jatorrizkoan. Nerabe baten anilazko kuadernoa baliz bezala planteatutako
eleberri grafiko bat da eta bisualki zoragarria. Denis Gehen loroaren teoremanik euskaraz irakurri nuen, Jon Muñozek itzulia da liburua, eta diote mundua irakurtzeko ba, ezinbesteko dela matematika hizkuntza eta matematikaren adierazteko moduak ezagutzea, eta liburu honek ba, literaturatik eta intrigatik ba, erraz eramaten gaitu matematikara, erraz hurbiltzen gaitu matematikara eta matematikaren historiara. Eta isostele, iso berdina, eskelos, hankak. Triangelu isostelea, bi hankak berdinak dituen triangelua da. Hildo berean, hiru aldeak desberdinak dituzten triangeluei, eskalenoak esaten zitzaien, errenak. Ainara, konta iguzu nola suertatu zaizun liburu honen azala egitea eta no jarri duzu horretarako harreta? Ba, enkargoa etorri zenean poza handi hartu nun, itxaroren lan baten txako azala egitea. Eta, bueno, hasi nintzen irakurtzen eta pentsatzen undik ateran entzakeen inspirazioa edo zerk piztutzen zidan eri imaginarioa azal baterako. Hasi eran pentsatu nuen, ba, itoitzen kanta zoragarri horretatik tiratzea, baina bazen pasarte zoragarri bat liburuaren oso hasieran, niretzat, ba, bueno, nik bizi izan dut ezorkatzaren atzetik korrika jutearen esperientzia, baina bai bizi izan dut basoan orkatzen, bueno, bai, korrika ez, baina orkatzak ikustera jun izana, eta orkatzek eta horreinek eta badute olako ohitura bat, kaixko batera edo iristen direnean, edo ikusten dituzunean, buelta ematen dute eta hiru bat segunduz zuri begira gelditzen dira. Eta momentu hori, ba, niri iruditzen zait, ba, bizitzan neukira daitezken bizipen ederrenetako bat dela, ez? Ba, basakeri hori ikustea zurekin harremanetan oso ederra iruditzen zaita. Irakurri nuenean, ba, hori, pertsonaia bat badoa basoan zeharri esi eta aurkatz bat du. Aurretik edo gidari edo ez dakit horrelako badago oso pasarte eder bat eta irakurri bezala pentsatu nuen. Hau izan behar du, hau baino ederragorik ezin da egon eta horrekin gelditu nintzen. Oso ederra iruditzen zait, oso. Zeuri ere? Bai, igorri zautatelarik susatik azal hori, betaintzen, justuki hori da, horrek du labur biltzen novela guzia, eta gero asko maite dut ere azalean ainararen magazkitzeko modu hori, maga zehatzak, eta sakontasun hori ere, perspektiba hori, eta pertsonaiak, eta egia da jadanik bere ilustrazioekin argian egiten genituela euskal kantu zaharrei buruzko lako kronika batzu hilabetean behin bi urtez edo egin ditugu. Eta beraz, enezat, ni biziatuan nintzen bere magari, bere magazkiari. Eta uste dut hor berriz horren ikusteak, eta geneat nola labur biltzen duen liburuko pertsonai horren bakartasuna, bizinahia, bere burua oian hortarik ateratzeko premia hoi, biziki hunki gara edurtzen zitzaida, eta bere harabai ezko emanean, eta uste dut mezu bat bidani niola inarari eskerrak emanez eta zorion duz. Beraz, Amaio Jepeak garaztaja niz, izpuran hazia, beraz, gibilean mahastiz betea den mendi horretan, eta horrei Donianeko kajikan bizi eta erakasle hogi bidez, aurten Baionan, Euskara erakasle. Ez Profeten Iruzukaren lehen fikziozko lana da, bestakit Nobel, ez da ahas Nobela, ez baita ahas borobila eta bereziki genero hainitz nahaztekatzen baititu bertan. Eta beraz, bodula, hiru urte idatzi nuen ikasketak bukatzerakoan. Eta Alexander kultur munduko edo museo gintzan ibiltzen den
langile ba, edo funtzionario baten historia kontatzen du, eta poliki berabiziki bakarturik edo bizi da, eta entzatzen da idazten ere, eta pixkatogen abenturak edo kontatzen ditu. Beraz, estudiante garaian, iduritzen zaut, denbora librea enegana heldu zitzai dela, eta orai alderantziz joan behar dut denbora libre horren txeka, beraz egin ezake ulako bakantza luze horietan, ara, entxatuko niz, aurten ere tarte baten atxema egiten, idatzi ahal izaiteko. Idazteak plazera emaiten dit gehien bat, ez dut idazketa gauza erromantiko bat edo bezala ikusten, edo gauza teurapetiko bat bezala ikusten. Profeten iruzoka liburuan aipatzen dut maniena egia da, baina ez dut whisky basorik hartzen idatzea itzin, edo gertatzen zait eskuz idaztea, edo ordinagailuan zuzenean, ez dut halako egiturik, edo ez. Beraz, bete gabeko ametsa. Politena ez dakit, ez baitut hitzik gaitzitu nahi, baina pentsatzen nuen egoerari eta ere behar badaen aktivitateai lotua den hitz bat, itxu mandoka edo aztamuka, bazen emankizun bat ere, titika jekaltek ere maiten zuena, itxu mandoka eta horretan euskal hitzak edo euskal hitzen etimologia edo lantzen zuten tarte labor batean. Eta behitzokek, ala ere, ez dakit, disiplina artistiko ezberdinetan ibiltzen direnen burua usteak ongi adierazten ditu, eta baita ere gure gizarte handiren joera ezberdinak ere, ez dakit, beti ibiltzen gira urratx bat aitzinera, bi atzera eta pixka bat, ez baita espada ezer-ezera joanez, baina sobera jakin gabe norata abian giren, eta bada kontrol galtzea handi bat alde honekin eta bere alde txakekin ere bai. Zer nabarmenduko zenuke Amaia Espeldoi pertsonaiaren gandik? Nire iruditeria beti animalitara dihoa. Imaginatzen dut, azeri zar bat bezala beti aztarnak segitzen eta beti arrastoaren atzetik dabilen azeri izar bat bezala imaginatzen dut izaerari dagokionez. Eta gero fizikoki, bezakit emakume segel txamar bat imaginatzen dut, ez dakit zergatik, eta ilea laburra daramana, eta bai, ez dakit. Etortzen zaizkigu gauzak, ez, eta... Horrela ikusten duzuzuk ere. Be, uste dut, sei novela horietan eta beste bazter novelet historiotan ere, ez dela sekulan izan Amaia Espeldoien deskripsio fiziko zehatzik. Batzuetan agertzen da gorputzari buruzko aipamena, eman dezagun, bere maitaleekin edo Amaia Joana Garraldarekin amodioa egiten duenean. Baina, aurpegiz eta ez dut sekulan finkatu, ze, mose gure nahiz, zugaiten zon bezala, ileak beltzak dituela, iparaldeko, emazte, sano eta indartzu horietarik bat dela, hori bai. Gero hortik arat, detailetan eta eni sekulan sobera behematu. Erabiltzen duzu argazkiren bat, bere argazkiren bat duzu, fizikoki edo mentalki behar bada? Boa, mentalki bai, mentalki hori bai. Hori badut, hori segitzen dut, bere pentsamendua jarraitzen dut, bere hausnagak, bere digresioetan, bai hori madakit. Pixka bat nireekin, nire kezkekin eta nire agangurekin hurbil, ibiltzen delako. Hori bai, hori argi da pertsonai hori ezkerrekoa dela, apolitikoa dela denbora berean, eta mila gauzetan ibiltzen dela, eta gauza guztien jakinean dela, egia da, azeri baten psikologia duela. Beti hori da, goaitan,
beti aiduru ze pasatuko den, ze ikusiko duen, eta badu hori, eta gero bai fizikoki ez dut sekulan eman importantziarik Amaia Espeldoien fizikoari. Astera doa. Tik-tak, tik-tak. Motorrak berotzeko momentua da. Tik-tak. Plan oso arrepasatu dut nire konplizearekin, azkenekoz. Hilbeltza bekaren irabazlearekin solasaldia ea lotua dagoen galdetu diot. Baiezko erantzun dit. Koldo Bigurik Maximo Carlotoren Arrivederci amore ciao novelaren itzulpen aurkeztuko digu. Euskal Gaizkileen podcasta ere izpide izanen omen dugu. Beñat Jatxen Bareken solasaldia prest dagoela konfirmatu dit. Marga Andurain Espioiaren solasaldia ere etxia. Hain izen Madaregak gidatuko duela. Aste ondarrerako Marian Fernandez eta Koldo Almandoz prest daudela. Ondarraoaken sekretuak kontatuko omen dizkigute. Bapatean, soinu batek erne paratu nau, beharrik, hilbeltzak ideal dira. Bazkariaren gatik galdetu diet, garrantzitsua. Erratzuko elkartean izanen dela konfirmatu didate. Itxaro Bordaren Eurizitalari esker liburaren aurkezpena ere lotua dutela aitortu dute. Txoferra erotzen hasia da. Erloju bat aditzen omen du bere buruan. Hilbeltzaren atzera kontua dela erranaz, agurtu ditut biak. Susmagarrien gaua ere prest, erratzun izanen dela, larun bat arratxean. Itzuli beltza berriz, iruritan hasiko dugula, igandean, eta arratxean, Frankenstein ikutun musikatua. Dena prest dagoela erraten ditaldiero. Hilbeltza, lertzera doala. Itxaro, uste duzu eleberri beltza edo genero beltza azpi genero bat dela oraindik ere? Izan da, baina azpi generoa izanik ere, genero nahi dut indartsua izan da. Baina orain uste dut generoa dela, novela guziak beltzetik badu. Euskaraz, gero eta gehiago, eta beste hizkuntzetan zer eganik ez. Joaiten bazira liburutegi baterat, ikusiko duzu, lehen main hortan, ehuneko larogoia novela beltza da. Eta orain, badu, bere indaga hor du, eta gainerat, uste dut bere balioa hor duela ere, zenta genero beltzari esker, hainbat eta hainbat azpi munduren ezagutzeko parada badugu. Novela 19. mendeko novela eredua pixka bat burgesa izan da beti, eta ez dira sekulan sartu gure detektibeek bezala edo poliziek bezala gure jendartean hori zikin, kaka, gorrotz hortan. Eta novela beltzari esker hortan sartzen gira eta batzuetan ez dute bat ere usain honik. Eta ikustea gure jendarte nola egan zurunek, konbentzionalek beren beherean eta azpialdean duten gorrotz hori ikustea, usnatzea eta horretan jakitun izateak gauzak egelatibizatzeraten maiten gaitu eta novela beltzak, novela agosak ere, nugi batean, bide hortan laguntzen gaitu asko. Injustizia zer den ezagutu nahi du epaile izan baino lehen. Abia puntu erakargarri honekin hasiko du Luziak bidaia Txomin Peienen azken eleberrian. Oin bat artean eta bestea literaturan. Bien arteko zubian kokatu du Maribel Aiertzak bere burua zortzi ipuin hauek idazteko. Aurren azkunde pertsonala sustatzera dator Iñaki Zubeldiaren ipuin berria. Izan ere, saglanak Siberiako neskatila ausartak amonaren bizitza salbatu beharko du. Hemen, Igeldon, uste dut Amaia Espeldoi loreatuko dela bere erretreta goxoki pasatzeko iturritxo baserrian eta oraindik irakurriak ez dituen liburuak irakurtzeko denbora hartuz. Mil esker, Igeldon.